2014 urtea, familia nekazaritzaren nazioarteko urtea da. Ekimen hau nahiko ondo egokitzen da Euskadiko nekazaritza ustiategirik gehienen filosofiara. Goiuriko Victor Meaberen limusin hazienda esaterako, horren adibide ezin hobea da. Hazienda txikiak baina arreta handiz haziak. Berdin-berdin gertatzen da nekazaritzan, basogintzan eta gainerako abelazkuntza mota guztietan. Kantitateari baino gehiago begiratzen zaio kalitateari. Eta lurraren gehiagizko erabileraren ordez, lurrarekiko errespetua da nagusi. Victorren aita duela urte asko hasi zen abeltzaintzan, eta poliki-poliki bere seme alabari gehienei lekukoa helarazi zien. Ardiak, haragi arrazako ganadua, hazienda mistoak. Denen artean denetik daukate. Oso gauza normala da Victor eta bere seme nagusi Ander elkarrekin ikustea. Besoz-beso aritzen dira lanean, ukuluan, paisaia liluragarri honetan dauzkaten belardi zoragarrietan, ganadu ferietan eta lehiaketetan. Estamos en Ondona. Goiuri Onduna bi herri dira, eta Urkabustaiz udalerriari dagozkio, Zuiako kuadrilan. Gu Ondonan gaude, eta 1989 urtean hasi ginen limusin arrazako behi batzuekin. Garai hartan 150 behi genituen, baina behi mistoak ziren, eta hortik aurrera limusin arrazarekin hasi ginen lan egiten. Gaur egun 140 belburu ditugu. Ekoizpenaren 120 edo 40 haragia ekoizteko da, eta gainerako 160 ugaltzeko ganadua da. Gure ganaduaren ondare genetikoa estatu osoan saltzen dugu. 9 seme alaba ginen. Gure aita herri honetara etorri zen, 22 urterekin ezkondu zen, 9 seme alaba izan zituen eta beltzaintzari lotu zitzaion. Ardi batzuekin hasi zen, gero behi batzuk ekarri zituen. Garai haietan zegoena eta herri honetan zeukatena. Gero seme alabak aziala, bakoitzari gehien gustatzen zitzaizkion abereekin lan egiten hasi ginen. Victorrentzat poziturria da Ander ikustea berak hasitako lanari segida ematen. Azken finean bizitza osoa eman du abelazkuntza, eta horrek alegin handia eskatu dio. Egunero semeari zerbait berria irakasten saiatzen da. Hala ere lanbide honetan ez da inoiz bukatzen den-dena ikasten. Nik 1989 urteaz geroztik daramat honekin. Eta orain semea ere zurekin aritzea lanean, berak betidanik ezagutu du hau, eta badaki fruituak ematen dituela. Gustura gaude, bai bizilekuarekin, bai ganaduarekin. Eta biok badakigu norbaitek honekin jarraitu beharko duela, eta gauzak aurrera atera beharko ditugula. Guraso gisa, ez dago gauza pozgarriagorik zure semeari irakastea baino. Anderrek bere baserrian betidanik ezagutu du abeltzaintza. Eta gaur egun lanbide bihurtu zaion jarduerak, txikitatik erakartzen zuen. Ni txikitatik ibili naiz aitari eta familiari laguntzen. Betidanik izan dugu ganadua eta txikitatik ohituta nago ganadua ikustera. Gainera ekonomia nola dagoen ikusita zerbait egin behar da, eta nik honen alde egitea erabaki dut. Garbi dago aitak asko dakiela eta gauza asko irakasten dizkidala. Berak dakiena nik ere jakitea nahi du, baina nik hark baino azkarrago ikastea nahi du, eta batzuetan hori korapilatsua izaten da. Anderrek oso azkar ikasi ditu zenbait gauza. Lehena, abeltzaintzatik luzaro bizi daitekeela, dirudun bihurtzeko ametsak albo batera utzita. Hau azken finean bizi modu bat da. Hemen ez da beste leku batzuetan bezala. Frantzian esaterako lur asko daukate. Hemen etxalde txikiagoak ditugu, baina kalitatea bilatzen dugu, hortik bizi ahal izateko, eta ahalik eta hobekien bizitzeko. Victorrek eta Anderrek hainbat bisitari hartu dituzte. Besteak beste, Garapenaren Mundu Foroko kideak, edo Abere Kooperatibako Belen Balerdi, familia nekazaritzaren nazioarteko urtea Euskadin sustatzeko kidea baita. Garapenaren Mundu Foroa sortu zenetik, familia nekazaritzaren alde egindu beti, eta ez pentsa, nekazaritzaren kontzeptu tradizional edo zaharkitu bat babesteko egiten duenik,
etorkizuneko nekazaritza defendatzeko baizik. Bere filosofiaren norabidea bistatik galdu gabe, berrikuntzaren eta ikerkuntzaren alde egiten du, baina jakina, lurrari emanez, lurrari berez dagokion balioa. Munduko landagunean, bueno, 1988 urtean Gasteizen egindako bilera baten ondoren sortu zen. Bilera hartan bueno, mundu osoko nekazariak eta bildu ziren eta ikusi zuten merkatuen globalizazioaren testu inguru hartan eragin kaltegarri dexente ari zirela ikusten eta orduan bueno, beharrezko ikusi zuten olako topagune bat sortzea munduan nekazariek bizi zituzten egoera zail eta baita ere erronkei begira egoteko, aztertzeko eta bueno, baita ere irtenbideak proposatzeko, ezta. Familia nekazaritzaren kontzeptua eta errealitatea berdin-berdin egokitzen da herrialde garatuetara, naiz garatu gabeko herrialdeetara. Nazioarteko urtearen helburua hori da, gizarteak familia nekazaritzaren garrantzia onartzea eta horren aldeko konpromiso tinkoagoa hartzea. Produkzioaren txapelduna dira familia nekazariak, ez? Askotan pentsatzen dugu ustiapen mota honek ez duela produkzio handirik, baina familia nekazariek esan dugun bezala munduko elikagaien 70%-a produzitzen dute, ezta? Baita ere beraien inguruan ekonomia bat eta sare bat sortzen dute, ezta? Inguruko lurraldearen manejoa manejo jasangarri bat egiten dute eta paisaia mantentzen dute, ezta? Modu jasangarri batean, ezta? Euskadin gure ustiategi guztien 80% familia motakoak dira. Beraz, Euskadiko Batzordearen mundu mailako planteamendu hau oso ondo egokitzen da gure herrialdera. Euskal Herrian komite bat egin dugu, orain dela hilabete pare bat, eta bueno, gaude erakunde batzuk eta joango gara, espero dugu elkarte gehiago sartzen komite honetara, joango garela gehiago izaten, ez? Oso posik gaude urte hau daukagulako, ez? Eta nik uste dut gure sektorea merezi duela. Sektorearen bi arazo gustatuko litzaiguke lantzea, ez? Bata da, esplotazioen errentabilitatea, ekonomikoki, Euskal Herriak ezin du konpetitu, beste nekazal herri batzuekin, ez? Eta beste aldetik ere, jendearen berritasuna, ez? Euskadiko esplotazio guztiak dira, bai anai-arrebak, bai anaiak, bai emakumea eta gizona eta seme-alabak, ez? Eta noski beste aldetik ere eduki behar dugu kontutan teknikoki dauzkagula esplotazio zoragarriak. Tradizioaren eta modernotasunaren arteko kombinazioa eta oreka funtsezkoak dira familia nekazaritzaren etorkizunerako eta nekazaritzarako oro har.